Atxoko debatean Urkulluri esan nion, eta gaur hemen ere errepikatuko diot. Herri honetako alderdi politikoen gehiengoak eta gizartearen gehiengoak horrela erabakitzen baldin badu, EH Bildu prest da Madrilera joateko eta herri honen erabakia defendatzeko. Baina gauza bat eskatzen diogu, aldez aurretik adostua eraman behar dugu, zer egingo dugun Madrilera jun eta gero Madril berriro ezetz borobila aurrean jarriko digunean. Eta garai honetan ez izan inolako zalantzarik zein izango den Madrileko erantzuna. Eta argi izan behar dugu ze bide jarraituko dugun herri honek eskatzen duena defendatzeko. Urkulluk aukera paregabea izan zuen bart bere posizio argitzeko. Eta herritar guztiei esateko, gizarte honek hartutako erabakien egongo den, edo Madrilgo betoaren aurrean makurtuko den, argitzeko aukera paregabea, baina ez zuen egin, hauteskunde kanpaina guztian egin duen bezala. Urkulluk, herri honetako emakumei eta gizonei argi esan behar die zein den bere lehentasuna, euskal herritarren erabakia errespetatzea edo berriro ere geldirik geratzea Madrilgo betoaren aurrean. Argitu behar du herri hau inpaz egoeran jarraitzen utziko duen edo guztien artean erabakitako bideari jarraituta herri honek aurrera egitea utziko duen.